Bueno, Kriston aleginak enditxu etortzeko, bai ez bai, bere gogoera dagoen pertsona batentzat ez da erreza izan behar esetik urtetzia, baina are gutxiago beran musikataldea izan dana urtien poderioz, urtietara berak istripua izan eta ikustera etortzia. Amendik Borsari gure maitasun guztizia biantzian edotzagu, gure indar guztizia. Eta Kriston tipo dara, el puto amosara, Borsari. Eutzi goizia, metxia.